Kaixo, Aritzolagoi naiz, kirol psikologoa, eta gaurkoan kirola euskararen erabilera sustatzeko zergaitik izan daiteken eremu aproposa azaltzen saiatuko naiz. Nere hitzartzea 3 zatitan banatuko dut. Lehenik eta behin, lehenengo galdera horri erantzuna ematen saiatuko naiz, hau da, zergaitik kirola, eta zergaitik kirola euskararekin lotu eta euskararen erabilera sustatzeko eremu apropos gisa identifikatu edo ikus dezakegun. Bigarrenik, hori lortzeko, euskararen erabilera kirolean sustatu ahal izateko, ikusita zailtasunak egon daitezkela, ze baliabide dauzkagun gaur egun eskura, eta zein den adibidez kirol eskaintza, hemen Nafarroan euskarazko kirol eskaintza, eta 3. kirol eskaintza hori ezpalego alde batetik, eta guk guraso bezala, gure seme-alabak kirolera euskaraz hurbildu nahi baditugu, eta kirolean euskaraz aritzeko asmoa baldin badaukagu, guraso bezala zer egin dezakegun erantzuten saiatuko naiz. Lehenengo galdera horri erantzuteko, hau da, kirola zergaitik izan daiteken aproposa euskararen erabilera sustatzeko, oinarrizko ideia nagusi bat kontuan eduki behar dugu. Eta da, hain zuzen ere, gaur egun gero eta haur eta gaztetxo gehiagok, bere aisialdi eremuan eskolaz kanpoko jarduera bezala kirola aukeratzen dute gero eta haur gehiagok esan bezala. Beraz, haurrak kirolera hurbiltzen badira eta kirola gainera hautazko, beraiek hautatutako eremu bat izan da, beraien motivazioa horra bideratzen badute, ongi pasatzen dutelako, gustora ibiltzen direlako, kirola gustatzen zaielako, lehia gustatzen zaielako, hainbat arrazoi egon daitezke kirolera aurrak eta gaztetxoak hurbiltzeko, eta motivazio hori aprobetxatu dezakegu hain zuzen ere, euskararekin lotzen badugu, eta eskaintza euskaraz izan da, entrenatzaileak euskaraz egiten badie, bere taldekideekin edo taldekide batzuekin euskaraz egiteko aukera baldin badu, lortuko duguna izango da, kirola beraien gustoko eremu bat euskaraz bizitzea, bizipen positiboekin lotuko dute kasu horretan. Ikerketara jotzen badugu, aipatzekoa da soziolinguistika klusterrak 2016-2018 urteen artean D ereduko kirola izeneko ikerketa abian jarri zuela, eta ikerketa horretan ikusi zen kirola eremu aproposa izan daitekela euskararen erabilera sustatzeko, hain zuzen ere, beraiek ikerketan aipatzen dute babesgune, euskararentzat babesgune bezala identifikatu dezakegulako kirol eremu hori. Beraz, batez ere kirol elkarteak aipatzen zituen, ze kirol elkartetan egindako ikerketa izan zen. Beraz, kirol elkarteak babesgune baldin badira euskararen erabilerarako, euskara modu erosoan erabili ahal izateko, bat dudarik ez dago, kirol elkarteak ez ezik, kirol eremua bera ere, eta hemen Nafarroari begira esate baterako, bai kirol elkarteen eskaintza, bai udaletako kirol eskaintza, bai guraso elkarteek antolatzen dituzten kirol jarduerak, hain zuzen ere, babesgune izateko aukera hori ere badaukatela. Eta hori dela eta aprobetxatzeko eremua dira dudarik gabe. Kirol eremua beraz, euskararen erabilera sustatzeko eremua aproposa baldin bada, gainera kontuan eduki behar dugu eskola eta kalearen edo etxearen arteko 3. espazio bat dela. Eremua, kirol eremua gainera normalean heldu batek gidatzen du, normalean jarduera heldu batek gidatzen du, eremu nahiko kontrolatua izaten da, kirol elkarte edo guraso elkarte edo udal eskaintzaren barruan, antolakuntza konkretu baten barruan egindako eskaintza da, orduan, gure haur eta gazte askok, zoritxarrez, euskara ikastetxearekin edo eskolarekin soilik lotzen dute. Beraz, 3. espazio honek, kirola izan daiteken 3. espazio honek, aukera emango die, ez soilik eskolarekin lotzeko, baizik eta ongi pasatzearekin, lagun berriak egitearekin, lehiarekin, irabaztearekin, galtzearekin, bizipen horiek guztiekin, eta horiek guztiak euskaraz egiten baditu, lotura askoz ere sakonagoa eta biziagoa izango da beraientzat. Aipatu dizuet, erantzuten saiatuko naizen, bigarren galdera izango dela, ze baliabide dauzkagu gaur egun edo dauzkazue gurasook
zuen seme-alabak euskaraz kirola egiteko aukera izatea, bermatu ahal izateko. Nafarroara jotzen badugu, Nafarroan bertan badaude kirol eskaintzak, bai guraso elkarteek eskaintzen dituztenak, eta beste hainbat eragilek euskaraz direnak. Kirola dagoeneko euskaraz eskaintzen dena. Eta segurazko gehienok ezagutuko duzue jauzi.eus ataria, eta atari horretan, zehazki bilaketa eremura joan ezkero, bilaketa horretan kirola aukeratu ezkero, hainbat eta hainbat kirol topatuko dituzue euskaraz egiten direnak. Saskibaloia, gimnasia ritmikoa, pilota, beraz, lehenengo aholku bezala izango litzateke jauzi.eusen sartu eta bilatu zuen seme-alabentzat euskarazko kirol eskaintza hori. Ondoren, kirol elkarteak ere ezin aipatu gabe utzi eta urrutira joan gabe Iruñatik gertu gainera Berriozar kirol elkarteak eskaintzen du dagoeneko euskaraz kirola egiteko aukera. Eta hemen ere pilota, mendia, padela eta beste hainbat kirol mota desberdin topatuko dituzue zuen seme-alabak kirola eta euskara lehen esan dizudan bezala benetan lotzeko eta kirola euskararekin bizitzeko, kirola euskaraz bizitzeko azken finean. Kirola euskaraz bizitzeko edo kirola eskaintza euskaraz egoteko zailtasunetako bat hori izan daiteke, hau da kirol eskaintza bera euskaraz ez egotea, beraz jo beharko genuke jauzi.eus bezalako webguneetara, eta beste zailtasunetako bat, orokorrean kirola eremu askotan gazteleraz bizi denez, hizkuntzarekin eta hiztegi teknikoarekin lotutakoa izango litzateke. Hau da, segurazko, zuetako askok, kirolzaleak bazarete, kirol jakin batekin lotutako espresioak, esamoldeak edo hitzak gazteleraz barneratuta edukiko dituzue eta modu improvisatuan adierazi behar dezuenean, segurazki askotan gaztelerazko esamolde horietara joko dezue. Hori bera pixka bat konpontzeko edo saiatzeko dagoeneko gazteleraz erabiltzen ditugun esamolde horiek euskaraz erabiltzeko, jo dezakegu Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailburu ordetzako webgunean euskal kirolari atalera eta hor aurkituko ditugu hiztegiak, materialak, entrenamendu fitxak eta kirol desberdinetako entrenamendu ziklo osoak prestatu ahal izateko baliabideak, azken finean zertarako alde batetik prozesu guztia euskeraz egiteko. Zuek guraso bezala zer egin dezakezue? Esate baterako, zuen seme-alabekin dagoeneko zu gazteleraz erabiltzen dituzun esamolde horiek, identifikatu lehenengo zein erabiltzen dituzun gazteleraz eta hiztegira jo, saiatu kirol horretako hiztegi bat bilatzen, eta hitz horiek euskaraz nola esaten diren ikusi lehenengo, eta ondoren saiatu ordezkatzen. Dagoeneko gazteleraz erabiltzen dituzun hitz horiek euskarazko hitz horiengatik ordezkatzen. Guraso bezala zer egin dezakegu baita ere? Zuen seme-alaben entrenatzaileei dagokien kirolean euskarazko eskaintza horretan sakondu ahal izateko fitxa hauen berri ematea. Agian, entrenatzaile horietako askok ezakite fitxa hauek, beraien kirolarekin lotutako fitxak, entrenamendu fitxak eta entrenamendu programazio osoak euskaraz egon badaudela dagoeneko. Orduan, baliabide hauek beraiei eskaini eta ezagutarazi beraiek euskaraz egin dezaten. Litekeena da, zuen inguruan, agian, euskarazko kirol eskaintza hori ez egotea. Orduan, bi aukera posible planteatzen dizkizuet. Alde batetik, lehenik eta behin galdetzea, ia euskarazko eskaintza egiteko aukerarik badagoen, edo kirol elkartearen barruan, udal eskaintzan edo guraso elkarteek eskaintzen duten kirol jarduera hori euskaraz egiteko aukerarik badagoen, eta ezinezkoa balitz, eta oso zaila izango balitz, euskarazko jarduera hori sortzea, egin dezakezuena da, guraso talde bat elkartu, eta zuen jarduera propio hori sortzea, bai, kirol elkartearen barruan, proposamena eginez, zuek sortu nahi duzuela talde bat euskaraz jardungo dena, eta esate baterako zuek dinamizatuko duzuela, edo zuek eramango duzuela talde horren ardura, edo beste alde batetik, badago aukera, dagoeneko ereduak egon badaudelako, esate baterako Union Tutera, edo Burlata
futbol eskola bezalakoak, non talde batek, euskarazko jarduera sortzeko borondate hori zeukan talde batek, kluba bera, kirol elkartea bera sortu duen. Beraz, hori izango litzateke beste aukera bat. Zeuok, kirol elkarte hori sortzea eta euskaraz jardutea. Eta guraso bezala, zuen seme-alabek kirola euskaraz bizi ahal izateko zer gehiago egin dezakezue? Esate baterako, euskaraz hitz egiteaz gain, momentu oso bereziak izan ohi dira, entrenamendu edo partidu osteko une horiek. Askotan, hainbat eta bizipenekin etorriko zaizkizue zuen seme-alabak, entrenamenduan edo partidan bizitako guztia kontatzeko gogoz, une horiek esate baterako oso aproposak izan daitezke, zuek galdetu diezaiezuen zer moduz joan den, zer ikasi duten, zein izan den unerik onena, ze kirol teknika ikasi duten, zein estrategia berri ikasi duten, horiek guztiak, bizipen horiek guztiak, hitzetara ekartzeko, eta bere esperientziari buruz, bizipen horien inguruan, euskaraz hitz egiteko. Zergaitik, zertarako hasieran esan dudan bezala, kirola, euskararekin bizipen horiek guztiak euskaraz bizi ditzaten. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.